turismoa momentu honetan ekonomian dagoen sektorerik dinamikoenetariko bat dela kontutan hartuta, enplegua sortzeko eh, daukan gaitasuna erakutsiko duen eh, proiektu baten aurrean. Turislan da eh, Gipuzkoako Foru Aldundiak eh, martxan jarri duen feria bat, enplegu feria bat, eta enplegu feria honen bitartez egin nahi duguna da Batetik, azaleratu turismoak daukan gaitasuna e, enplegua sortzeko, elkartu eta erlazionatu turismoaren arloan dauzkagun enpresek eskaintzen duten enplegua, eta bestetik, enplegu bila dauden e, pertsonak. Eta gainera, badakigu turismoak daukan e, ezaugarrietako bat dela empleo eh empleo desberdinak eta enplegu enplegu bilatzen perfil oso desberdinak eta oso heterogeneoak eh kontratatzeko gaitasuna daukala. El turismo es una fuente de riqueza, una fuente de generación de empleo que es capaz, como decía antes, de ofrecer empleo a, una, a un abanico muy diverso de perfiles y que necesitamos espacios donde poder profesionalizar el sector. Egingo ditugun funtzioak, funtzio nagusiak e, izango dira, nagusiena lan eskaintzen kudeak eta egitea, hortarako e, parte hartuko dugun agentzi guztiok e, kolokazio agentzi homologatuak gera, eta e, orduan lanbideren e, baimena eta homologatzea daukagu funtzio hori betetzeko. Lanbide, lan eskaintzen kudeak eta suposten zentu galde batetik E, enpresekin harremanetan jartzea eta berai laguntzea lan eskaintzea horiek kudeatzen eta baita ere e, e, eskatzaile e, edo demandanteen e, eska, e, eskaeren e, azterketa eta harremana beraiekin egitea da. Una iniciativa que queremos apoyar porque el turismo es una importante fuente de riqueza y de progreso económico, por el valor añadido eh, que incorpora a los puestos de trabajo que genera y también por el efecto multiplicador eh, que tiene sobre el resto de la economía. Es más, el turismo es una de las pocas actividades económicas que no se puede deslocalizar.